Bueno, hau izan zen lehenengo Sone Jaiteko gunea, bertako garaien hasizian udalakin bilerak antolatzen, gune desberdinak proposatzen, eta batzar batzutan adostu zen, bizilagunekin itzein ostian, batzar baten erabaki zuten eta adostu zen gune hau izatea Sone Jaiteko lehenengo gune finkoa, ezta? Hemen arresi bat zeon, justo zonalde hortan, estenatokia zeon, kabit, taberna hori, bika, ezta? Bika taberna hortan estenatokia zeon, hemen iturri handi bat zeon, eta horratzek aldian, mulategi zarra. Eta, baten bate berriz eitzen nahi badu, bertako, ez dakit nahi zuena, gero hemen hasitzen, horiako getxiera ite genunen, gero danak bainatze ginean, hemen iturri handin, baitera aprobetxatu nahiet, aurten ere horiako getxiera bultatuko dala, pixkat bomba emateko, bale, jakiteko, eta hoxe da. Hemen, atzekalde hortan, pizzeria montatu zen, diruiturri bezala, kafetegiare antolatu zen, afarik, baina hasieran uste, izan zala, txostenan arabera uste, udalak etzun asko laguntzen, ordutegi zorrotza markatzezun, hasieran txona zintzen, barra soiloa bakarrikan jartzezun, baina, azkenen nabaria zan azan, jende gehiok parte hartzezula, herriak asko ze gehiago babesten zula Sorin Jaiak, generazio berrik ere sartu zian, eta, pixkanaka hasi zan kiston kaina ematen, herriai. Eta hoxe, bate zoze kontatu nahi badu, hitza beria da, eta bestela bazuzenen geodanak bazkaltzea jungo gea. Ez dakiguna da, aizia itezunez goizian erabaki dugu bazkaria barkupetan izatea, baina oain erabakiko dugu bazkaria arkupetan izan edo plaza erdin, bale? Igual bakoitzak bere aulkila hartu beharko du, eta eseri. Eta hoxe da dana, bate egitzen nahi badu, hortxe ikuste ditu, Gorka Segurola, eta bere kuadrilla, hoiek etope sartu zian, ez dakit zoze kontatu nahi duten, eta bestela, Bueno, Karo, hola, txalo Gorka imesez. Artu da. Honi ze, volumena bateko, ja, listo, bai. Prekario. Ondo, prekariedadia gogoratzi gu garai hortan Sorin Jaiak antolatzia zertzan, eta gaurkoak egia esan itxura eharra du garai hortan hartze ginena bezala, Gu pixkat iritsi ginen gure aurretik indakoa jende horren lanagatik, orduan, oiei eskertu berren gaude. Goatzen naiz esan dezuna gunea lortu zana eta zema bilera inberri izan genituen udaletxeko zinegotziakin, oparian tokatzen zanakin, eta hor bazuen igual gu baino hobeto itzitezun jendia, eta planotxo batzu marraztu genitu, hemen ambulategi onduan, edo remeko gunen nola izan oteziken Sorin Jaientzako txoko hori eta bar, eta, egia da, ezakit, jendiak txoznak entzutezunean ere retxazo bat eraite ziola, eta igual kasi itxitako gunen bat atzea bota, eta holako gauzak ere bizi izan genitula, eta igual momentu molestatu zigun, baina gero igual eskerrak eman berren gaude, ze ambulategi zarreko gune hau izan zen, gutzako berezia, ez? Lehenengo aldiz nunbait hola leku baten eotia, gu hasi berri ginen, ez? Sorin Jaietan, eta benetan zoragarria izan zen, eta ez dakiz esan, saiatu ginen aire fresko bat ekartzen, gero urte luzetan iraundun karaokia eta holako gauzak, mikrofon honetatik hitz egiten naizela, hortxe ordu batzu sartu genitun, subtituluak idatzi nahian, inglesez zianak seguramente, inglesez bakarrik ez, euskerazkoak akatsak galantak izango dituzte, baina, eta hoxe, eskerrik asko gaur hau antolatzeatik, eta gozatu, gaur, da datozenetan, bai? Gorka! Gorka! Segurola! Txeferua bota bardek. Txeferua bota bardakak hemen.